Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Lasarte Oriatik Pablo Barrio etorri zaigu bisitan. Ez da naparra, baina Nafarroko antzerki eskolarekin oso harreman estua dauka. Bera izan baita aurtengo haurrentzako euskarazko testuen irabazlea. Goazen berarekin hitz egitera eta ea zer kontatzen digun. Ongi etorri, Pablo? Mila esker, zuri, itxaso. Zer modu zaude gaurkoan? Bueno, ondo, herritik, Lasarte Oriatik hona etorrita. Hola, ez egun pasa, baina, bueno, hori, umeak bezala. Espreski gu bisitatzera. Hoixe, jende importantea, zein duen behar da, eta hori da. Ze ondo. Gainera, zu Gipuzkoakoa, baina hemen Nafarroarekin, antzerki eskolarekin baduzu hor konexio nahiko handia, ez? Bueno, ni jaio, eta hori beti esaten dut, naiz eta gero pizkat simbolikoa da, baina, agureinen jaioa naiz, ni patateroa naiz, agurein darra. Baina txikitatik hori, Lasarte Orian bizi. Eta hori, Nafarroko antzerki eskolarekin harremana, antzerki eskolak antolatzen du urtero, ja duela ez dakitzen 20 urte, baina 20 nik uste direla. Antolatzen duela, haurrentzako antzerki testuen lehiaketa bat. Eta, hirutan, irabazi dute, irabazi ez dakit, eman diate behintzat, niri. Saria. Hori ez, irabazle bat, hori da irabazlea izatea, ez? Saria Bai. Nik uste dute, sariei duten garrantzia eman behar zaie. Hau da, ez gehiago, ez gutxiago. Sari bat irabazteak ez dozan nahi zurea onena denik, txarrena ere ez da izango, horrek ez dozan nahi besteak hori eskasagoak edo ez dakiz zer, merituren bat izango du, eta hor epaimaikoen iritziz, merez izan du. Agian epaimaikoak bestelakoak izan da, hori, besteren batek irabaziko zuen, merezimendu oso zera, aldertatik, hori. Duten garrantzia eman da, hori, ondo. Baina baita ere polita da, ez? Justo aurten ere irabazi izan duzu, jaso duzu saria, ez? Eta polita izaten da, gero, idazten duzun antzerki hori, ez? Gero, egiten dela, ez? Eskolan, eta hori bai dela, ez? Bukaera, ez? Borobiltasun hori ematen diona, ez? Bestela antzerkia horretarako da, ez? Antzesteko. Dudik gabe, gainera sari honen onena, hoxe da. Antzestu egiten da. Eta hori gutxitan gertatzen da. Oro har, eta zuk esan duzu, eta pixkate antzerki mundua ezagutzen baduzu, eta uste ezagutzen duzula, ederki dakizu. Argitaratzea oso zaila da, oso gutxi argitaratzen da. Euskaraz are gutxiago. Orduan, idaztea bada pixkat hori, ez dakit hori. Marziana da baten zea, ez, pixkat, ondorioa edo, ez? Ze, printzipioz, etekin ez dut esan ekonomikoa, ze hori ja beste estatoferan dago. Baina, nola baite, zera, ez dakit, oi hartzun bat edukitzea ez da erresa. Eta, kasu honetan, hori, antzestu egiten da. Gero argitaratu ere, neurri batean, edo bintzat lehen egiten zen bilduma baten barruan, eta gero sorte baldin badaukazu agian modu, estandarrean edo argitaratzen da ere bai, baina hori oso gutxitan da, eta ez da batera erresa. Eta zu, idazteko grin hori txiki-txikitatik izan da duzu edo? Ez dakit. Ni irakurle ona izan dakoa naiz. Ja ez naiz, ja asko gutxiago irakurtzen dut, baina oso irakurle ona izan naiz eta txikitatik. Hori, garaian, urteak batzuk ja baditut, eta orduan, garaian, aurrentzako jolasak eta hainbeste ziren, Juego Niños Hyper eta askoz gehiago ez, eta hori zuk ez dakizu zer. Ez? Bale, zer esan edo horrek. Baina, beti nik eskatzen nuna zen, hori,
irakurtzeko libururen bat, edo hori zen nire eskarea, eta niretzat hori, asko irakurtzen nuen. Karo, nik uste dut, irakurtzen duzunean, beti, daukazu hola pixka tentazio edo, irakurtzen duzu, eta gauz batzuk irakurtzen duzu, hau ziona da, hau idazteko da, da letxe, ez? Baina beste batzuk irakurtzen dituzu eta ez, nik hori ere ingo nuke, ez? Hori, bueno, segur asko, jende askok, Picasso baten edo Miro baten edo, irudi bat edo kuadro bat ikusi, hori nik ere ingo nuke, ez? Bueno, pixkat, tentazio hori hor egon da, esango nuke, beti. Gero, benetan idazten hasi, pixkalia hori askoz beranduago izan zen, bueno, ja 40 urteak pasatan, bueno, hasi nintzen pixkat idazten, eta, bueno... Bai, 40 urte izan arte, ez zenuen ezer idatzi. Bai. Hombre, anekdota moduan, esan dezu ez, txikitatik eta ez dut, eta hori ez dakit. Jo, nik goratzen dut, txikitan, izango nituen, ja, Lasarte bizi, eta orduan ja, izango nituen, ez dakit, 6 urte, 7 agian. Garaian oraindik telebista ez zegoen, gure etxean ez zegoen, eta etxaskotan ere ez. Nik goratzen dut, hori, gauean, han sukaldean, gurasoak eta nahiak zeudela irratia piztuta eta musika eta ez dakiz zer, eta ni lurrean etzandata kuaderno batekin eta idazten, hori, 2 lerro. Nik uste nire, Karo, 5-6 urte? Hori da, zen, bakeroen historio bat, eta perspektibakin ikusita, oso sospetxosoa zen, ze justu hor kontatzen zena zen izeba baten telebistan ikusitako pelikula bat. Osea, ez dakit hor sormen handirik egongo zen. Baina, bueno, idazteko... Ez den oso originala, baina hor zegoen hor grina. Eta gero goratzen dut, pixkat, urte pare bat edo, hori, asmo hori idazteko ere bai, eta tituluak idatzi nituen. Eta, karo, titulu guztietan agertzen zen, Daktari, karo, hori ere zuk ez dakizu zer den. Bale, garai bateko serie bat telebistan ematen zutena. Orduan, hor antzeko parecido. Hau da, bueno, bale, idazteko baina telebistatik edo telebistan ikusitako historioak edo nolabait. Bueno, bai, egia da hor jorea hori egon da, eta esango nuke beti egon da, gero eskolan hori erreakzioak idazteko beharra bat zegoen, eta bueno, ez nun oso gaizki egiten. Baina hori, 40 urte pasa arte ez nun pausua eman. Beraz, matematikak baino nahiago zenuen erredakzioen zatia edo? Bai, hobeto moldatzen nintzen, bai. A ber, letretakoa, zientziatakoa, nik matematikakin harreman... Ona duzu? Ez txarra, baina ona ere ez. Ni eskolan bete nintzen, hori, tropelegoa, besterik gabe. Eta orduan, bueno, arazoak ukitzekotan matematikakin gertatzen zen. Gertatzen da, ez aski, gehienetan, ez, ona baldin bazara arlo batean, beste igual ez duzu hainbeste menperatzen, ez, edo hainbeste gustoko. Bai, ez dakit, bueno, ez dakit, hori goratzen dut, eta hori, lengua eta literatura eta hori idazteko, eta, bueno, bale, ondo moldatzen nintzen. Besterik gabe ere, osea, fin. Eta idazterakoan, antzerki idazteko joera duzu edo denetarik idazten duzu? Bueno, orain arte idatzi dudan ez dena, baina iaia guztia antzerki izan da. Zergatik? Bueno, egia esan ez dakit, antzerkia ikusle moduan gustoko izan dut eta badut, ez? Orduan hor badago arrazoi bat edo badago erreferentzia bat. Baina zebestetik hori bestela, gaztetan eta esan dizute irakurle ona izan naizela. Baina antzerkia irakurri, zer bai, esan edo gaztetan edo, baina ez hainbeste. Orduan, zergatik antzerkia? Esango nuke, ez dakit, nire buruari nolabait gaiatzeko esaten dudan zer edo, baina, antzerkiaren oinarrian dagoena, modu batean edo bestean, da dialogoa. Izan daite hitzik gabekoa, ze klon batek halako dialogo mantentzen du edo publikoarekin edo ez dakiz zer. Baina, badago dialogoa normalean, personai batzuk eta egoera batean, eta, pixkat hori, personaien arteko hori, elkarrizketa hori, ez? Eta, hombre,
karo, azkenean, pentsatzea zer da? Pentsatzea da, bueno, ez dakit, dialogo bat, elkarrizketa bat, norbere buruarekin. Orduan, nik uste dut, bueno, hortik bazegoela zeo zer, osea, nolabait, bueno, hori, pentsatzeko beste modu bat, edo, pentsatzeko edo gai baten bueltan, edo pixkat hori, bueltak emateko, aukera ematen zidan, genero bat. A ber, beste bateko topatuko du poesian agian. Baina horrek zango da, gehiago agian bakarrizketa, ez dakit. Osea, personaia ezberdinak edukitzeak ematen dizu, edo behartzen zaitu, neurri batean, ikuspegi ezberdinak planteatzeko edo horien bueltan jartzeko, ez? Orduan, esango nuke hori izan daitekeela arrazoi bat. Izan daiteke. Eta, bai, esan bota. Bueno, agian, gero, idatzi ditudan agian beste gauz batzuk, oro harri, nik esango nuke idatzi dudana oso lotuta dagoela ahozkotasunarekin. Bale. Orduan... Zu jasotako ahozkotasun horrekin edo? Ez, oin, pixkat, besteren bati kontatzen badiozu, zeo zer, atzo parrandan edo atzo lanean edo atzo ez dakizer gertatutako zerbait, nolabait modu horrekin, ez? Orduan, printzipioz, alako deskripzioak edo alako nobeletan edo narratiba gertatzen da, ez? Badaude dialogoak, ekintza batzuk eta ez dakizer, gero daude deskripzioak eta ez dakizer. Eta, bueno, ez dut esango bete lana denik, batzuten zen deke, zuzen, justo, hori oinarria, novelaren importanteena hori izan daiteke eta izan beste gero dialogoak edo personaia ez dakizer, ez? Baina hori, printzipioz antzerkian, pum! Osea, osotako horrei oso zuzena da, eta pixkat azalpenak, minimoak, hori edo bai antzerlik, gainera antzerlik badakite beraiek egingo dute beren erakurketa, baina printzipioz irakurleari nolabait hori laguntzen kokatzeko, estanoteko batean, espazio jakin batean eta egoera jakin batean, ez? Orduan, bai, bueno, hoxe. Bitu, horren harira, interesgarria iruditzen zait, zure perspektibatik, ea nola sentitu zaren, gero, azkenean irabazi duzunez batean baino gehiagotan, gero ikusi izan duzu, zure obra hor eszenatoki gainean, ez? Eta obra ikusterakoan, azkenean gero dramaturgia baten ematen du, ez? Obra hori eta mozketak, aldaketa, gero aktoreak batzutan bakizu daukagu tendentzia hori egiteko tekstua gurea eta gauza horiek, ez? Eta nolako sentsazioa da zuretzat zure obra, ez igual, hainbeste kostatu zaizun esaldi hau gero kenduta dagoela, edo beste modu batez esan da dagoela, nola da hori? Bueno, a ber, oroar esango nuke, idazten duzunean. Zuk idazten duzu, hori, paper batean, ez, ordenagailu batean, gaur egun. Eta zuk, ez dut esango zuretzat idazten duzula, baina nik uste oso kontziente esan barko zarela, irakurleak bere irakurketa egingo dula. Bere pelikula montatuko dula bere buruan. Eta bere pelikula eta zure pelikula ez dela berdina. Eta hori, novela hutsarekin, poesia hutsarekin, ez dakit egokitzapenak egiten baldin bedera zinemarako, batzeko parezido. Eta antzerkian, askoz gehiago. Hain zuzen ikuste dut, berez, idaztearen sormena izan daiteke bakartia. Bueno, hortaz ero agian eztabaidatu daiteke ere bai ez. Baina, bueno, berez, antzerkia da lan kolektiboa. Osea, hor sormen pila biltzen dira. Eta sormen horietan testua da elementuetako bat. Baina, gero dago zuzendaria eta bere ikuspegia. Gero daude hori aktoreak eta aktoreek ere beraien personaiak sortu behar dituzte. Daude teknikariek, argiaren arduradunak, soinuarenak, horiek ere sortu behar dute. Orduan, hori da puzzle bat, hor sormen ezberdinak biltzen direla, eta nik uste dut, idazten duzunean, are gehiago antzerkiaren kasuan, hori ja, paketean doa, ez? Egine duzu eta hori ja. Naita nahi ez. Eta gero, karo, esan duzuna, ez? Eta ikusten duzunean. Ikusten duzunean, ez da zuk idatzitakoa. Gainera nik joera daukat, eta nabaritu duzu segurasko, badudala joera,
esan dizute, ahozkotasunarekin eta lotura hori, baina baita ere hitz-jokoekin. Eta hitz-jokoak, batzutan izan daiteke oso naturalak, baina beste batzutan izan daiteke pixkat forzatuagoak. Orduan, hori ere paperean ondo geratzen dena, gero, taula gainean jartzerakoan, agian ez da hain erreza, eta agian moztu behar da. Eta listo, besterik gabe, ez? Orduan, esan edut, hori, ikusten duzu zure moldaketa. Eta lehenengoan, kuriosidadez. Gero ni motela naiz, Osea, Kostatzen zaizu ez, edo? Denbora behar dut, gauzak asimilatzeko, idazteko ere bai, idazteko oso motela naiz, Osea, denbora behar dut, eta jartzen naiz haien ordenagaiaren aurrean, eta hor nago, eta zerrez, eta, baina esan edut, obra edo taulartze hori, behin baina goiatan ikusita, ja beste perspektiba hartzen duzu, eta onartzen duzu hori hasieratik, esan dizu, hasieratik. Eta, ez dakit, nik batez ere goratzen dut 2017ko antzerlanaren kasuan, izan zen erioa serie hori, pixkat eriotzari buruzkoa eta hori, eta bera, kasualidadez edo, ez dakit. Gero argitaratu da komerzialki nolabait, hori, beste titulu batekin, arrazoi komerzialak direla eta hori, beste titulu batekin. Baina kasu horretan, egin zuten egokitzapena izan zen, Mercedes Castaño izan zen zuzendaria, eta Jon Barbarin, bien artean, eta gero aktoreak, Zaina Ruiz, eta bar. Baina egin zuten, hori, moldaketa izan zen, ikaragarri honani, unkigarria. Bai, guztiz. Zer dut, nire testuan, hor egongo ziren material batzuk eta ez dakiz zer, baina haiek horien gainetik sortu zuten ez beste gauza bat, zen obra hori, elementu horrek beste irakurketa bat. Transformazio bat egin zuten ez eta... Bai, eta jena esan duzuna, joan mendik moztu, kendu zuten, eszena oso bat. Ze bere zen, ume bat hiltzen da, eta, erioa datorkio, esan dut, venga, ja hil zara, eta, zer nahi duzu. Eta, gabe, zen bitxipakian, eta, erioak plantatzen dio aukera bat, bizirik jarraitzeko nolabait, esan litzateke, besteen, bere familia edo lagunen memorian jarraitzea. Eta memorian jarraitzeko aukera ematen zion, bere bizitzarekin, bere bizitzaren lau pasarterekin edo lau estenekin edo momentuekin, antzerlan bat egitea. Orduan, nik planteatu nituen hori, lau egoerak, lau dialogoak, eta ez da natokiak, eta ez dakiz, eta gero bereiek bat ez duten hartu. Printzipioz, obra luzegia izan zitekelako, ordubete baino gehiago izango zen agian ordubete eta laurden eta ordun ja umeak eta ez dakiz zer, eta, esan dut hori, mozketa hori zuten. Emaitza guztiz ona izan zen. Esan dut, alde horretatik, arazorik ez. Baita hori gertatzen da, azkenean, tekstuak idazi ditugunean, azkenean, 27 horrikoak, 40 horrikoak, azkenean, hori gero, eszenatoki baten gainean jarri nahi duzunean, ez gero, elementu fisikoak gehitu nahi badituzu, gero denbora ere kontuan hartu behar da, eta... Bai, eta zuzendariak berak eman nahi dion tempoa eta ritmoa, eta ez dakiz zer, eta, dago hori, iraupenaren kontu hori. Nik egia esan, irizpide hori ez, agorrentzako, ordubete baino gehiago ez. Horrekin pizkat, ez dakit kritiko izango nintzak, baina, zergatik ez. Umek ikusten dituzten pelikulak eta, ordu tardikoak eta ez da gertatzen, ez? Orduan, baina, onartuta hori, ordubeteko izan behar duen. Moztu egiten dezu eta ez dakit zer eta, ez dakit, nik ez diote arazo berezirik ikusten. Txarrenean gerta daiteke, hori, ikusitakoa eta zuk buruan idazterakoan zenun hori, pelikularen artean, diferentzia handiak egotea, bale, baina, esan dakoa, ni arduradun sentitzen naiz, nik idatziteko testuaz, punto. Hortik aurrera, eta batzutan denborarekin pasa, eta ikusten duzu zure testu bat, esaten duzu, ostras, tio, hor hemen, denborak ere perspektiba. Kritikoa zara, idazten duzun tekstuekin edo? Hombre, ez dakit, kritikoa edo...
nik uste dut momentuko reakzioa, ez? Nire gertatzen zait, ez? Testu bat bukatzen duzunean, ze ondo geratu da, eta ez dakiz, ze ondo, eta pam. Bale, eta pozik geratzen zara, ez? Handik 2 hilabetera irakurtzen duzu berriro, eta ostras, hemen, eta denborarekin are gehiago, ez? Orduan, hori nolabait, zerbait idazten duzunean oso barrutik ikusten duzu. Orduan, perspektiba ere galdu egiten duzu. Eta hori, eta suposatzen zu, aktore moduan ere antzeko patio hartatu zezkizu ezagura asko ere, bai, ez? Gut daukagun mentaia da... Ez duzula ikusten. Hori da. Bai, hori ondo dago. Bai, baina, hori, perspektiba edukitzeak laguntzen du, akatsak, edo, ez dakit, agian ez dago zertan akatsak izan behar, batzutan bai, baina izan daiteke, denborarekin, hau beste modu bat ezen beharko nuke, edo hobeto geratuko zen, edo, hor dago, punto. Eta adibidez, lanketa moduan edo entrenamendu moduan, ze imaginatzen dut, ez dakit formakuntza formala duzun arlo honetan, ez dakit ikasketa dituzun. Autodidakta. Autodidakta, ez? Onerako eta txarrerako, bai. Behar duzu entrenamendu moduko bat, imaginatzen dut, daukazula zu rutina moduko bat, edo idazterakoan, edo zerbait prestatu nahi duzunean, edo... Bai. A ber, esan duzu formakuntza, nik ikasi nuen enpresa ikasketa, tituluz, edo, enpresaria naiz. Bale, inoiz ez dute hori horretan aritu, eta pozten naiz ez aritzeaz, baina, tituletara nuen, eta teorian hori naiz, ez? Bale, idazle moduan guztiz hori, autodidakta, esan dizudana, irakurle eta, izu, nik ere, eta gainera, klaro, ni hasieran esan dizut, ez? Ni jaio nintzen Agureinen, duela 74 urte. Inguru, eta fin guztiz erdalduna. Orduan, nire ama hizkuntza da gaztelania. Orduan, nik hasieratik nire asmoa zen, nik idatzi behar dut antzerkia, eta idatzi behar dut euskaraz. Atope. Hori da. Kamikaze. Eta azten zara idazten, eta gainera formaldetik zen martianada bat, hori ez da inin kontatu behar. Eta azten zara, eta konturatzen zara, ondo, baina ez da, ez da bidea. Eta lehenengo erabaki izan zen, biak, batetik, momentuz, ahaztu forma kontuiek momentuz, ahaztu euskara, eta jarzetez gaztelaniaz idazten, eta ahaztu ere antzerkia. Eta horre zin nintzen, eta horre bile nintzen idazten, eta, gauza pila daude hor, ez? Hori izan zen nolabait nire eskola, baina, Astapena edo. Hori da. Eta momentu batean, ikusten duzu, historio bat hasi eta bukatu egiten duzula, beste pausu bat ematen duzu, eta azten zara. Bizkat arriskatzen zara, ez? Bai, behintzat hori, historio bat sortzeko gaitasun minimo bat behintzat badaukazu, edo bat edo beste sortu duzu eta hor daude. Eta gero hizkuntzarekin ere bai, hori, nik euskara ikasi, 25 urtekin edo horren bueltan, ez? Karo, euskaldun berri askori gertatzen zaigun, edo momentu batean gertatu izan zaiguna izan da, karo, nire euskara oso, hori, ez dakit akademikoa, baina, irakurtzetik, erratientzutetik, ez dakit zer. Baina, gero, nire egunerokoan, ingurua ez zen bereziki euskalduna. Orduan, hitz egin, hori gero denborarekin egin dut, ez? Orduan, traba hori guztiak, edo, egore guztiak, momentu batean, pixkat hartzen duzu bidea. Eta gero, esan duzu, ez, nun ikasi edo teknika edo ez dakit zer, hori, autodidakta onerako eta txarrerako. Txarrerako, ze agian nunbait ikasita eta ez dakit zer teknika batzuk edo ez dakit zer, agian, hankasartze pila ez zenituen egingo. Baina bestetik, hori,
eredurik ez eukitzeak ematen dizu kriston batetik askatasuna, eta, bueno, gero, ausardi ere, bai, ez? Sartzen zara, hola, putzu batean nun, bueno, zer gertatuko den, baina... Ez dakizu, nola, baina, bueno, batzutan ez da zer ateratzen, eta beste batzutan, ateratzen da, eta hor geratzen da, tiradera batean, eta beste batzutan, bueno, bale, rekorrido bat, badauka, edo jartzun bat, edo argitaratzen da, edo ez dakiz ere, ez? Orduan, bueno, bale, hoxe, pixkat. Eta aurtengo obra nola du izena? Ziztast. Eta da, nahiko, bueno, obra divertigarria, ez? Baina baita ere dauka hor kutsu, bueno, edo kritika sozial bat, ez? Azpia nahiko potentea baita ere, esango nuke ni, ez? Bueno, mira, ni irrikan nago, bai, en fin, ja, taularatzen den, eta kritika jasotzea, ze hori da bestea, eta hori da bai tristea, hori, bale, antzerkiaren kasuan, edo, en fin, zeuzen argitaratzen duzu, eta gero ez dago kritikarik. Lagunek esan... Hori da, lagunek esan dizu, oso ondo asko gustatu zait, baina lagunak dira, orduan ez dira fidatzekoak. Gara, hori baitere, lagunei pasatzen diezu tekstua eta edo gutxitan? Ez, normalean ez. Zure gauza, gero... Nire marzianada eta aurrera. Eta punto. Bai hori sentitu nuela, ez? Azkenean, batzutan nik uste aurrentzako obrak edo egiten ditugunean, pentsatzen dugula aurrak ezin dutela mezu sozialak edo kritika sozialak edo ezin dituzela barneratu, ez? Baina egia da, bueno, posible dela eta gainera oso interesgarria dela baita ere, horrelako perspektiba bat edo taularatzea, ez? Bai, hor, obra honetan eta bestetan nik uste antzeko partida gertatzen dela, zer lehen komentatu dizuna, ez? Heriotzaren kontua Heriotzarena, ez? Osea, nik uste, askotan, errespetu falta dagoela umeei, ez? Eta tontoak izango dira bezala, eta ez dira tontoak. Osea, eta heriotzari buruz ezin da umeekin, edo, ez modu zuzenean, ez dira tontoak. Eta gainera, heriotza haien inguruan dago. Ez garai batean, garai batean, heriotza zen etxean gertatzen zen zerbait, orain ospitalean gertatzen da, ez? Orduan, dago, babes hori edo ez dakiz ere, ez? Eta kasu honetan, posten nahi zuke esan duzuna, nik, definitu beharko banu, esango nuke, eta bertigoan nuen, agian esateko bai esango dut, baina antzerki soziala dela. Azkenean, hor kontatzen dena da, prinsipioz, familia bat dago, familia osatuta dago alde batetik, eskat, oinarria edo personai nagusia edo ama, guraso bakarra, bere gain dauka ardura, etxeko kontuak edo etxeko gauzak edo etxea aurrera ematea. Hau da, berak lan egin behar du, eta berak lan egin behar du, egoeran, oso modu prekarioan. Gaur bai eta bihar ez, kutxazain ez dakitze hipermerkatuan edo ez dakitzer. Osea, egoera guztiz normala, eta ume gehienen, ez dakit gehienen, baina asko eta askoren egoera hori da. Bale, gero, etxe horretan dago amona, bale, pizkat buruaia makalduta, txaskotan gertatzen da. Eta gero dago umea. Eta karo, umea. Osea, ikusten telebistan edo interneten edo lagunek edo dauzkatenak berak ere nahi ditu. Eta ez dakit, kasu honetan da, pizkat Messi eta futbol eta ez dakit zer, eta nahi du munduko txapelduna, esan nahi dut, gizartean dauden baloreak eta berak islatzen ditu. Eta hor kontraesan bat sortzen da. Alde batetik dago umea, dena eskatzen dion amari, nahi dut hau, amak arazoak ditu, eta hor bai ikusten da, ikasitako ekonomia, hor bai dago. Bai. Nik bizitzan zuzer ikasi baldin bat da ekonomia zer dan, eta ekonomia ez da dirua. Eta hori da gizartean dagoena, eta hori da ume horrek bere, dirua gauzak eukitzeko. Ez,
dirua ez, gauzak gauzen balioa ez dator dirutik, baizik, eta hori lortzeko egin den lanagatik. Eta amak hori da, ez du, telefono bat eskatzen badiazu, horrek suposatzen du, ez dakit, 2 asteko lana, ez dakit. Eta, klaro, ez du, nik ere nahi dut denbora hori nire gauzak egiteko, kasu honetan berak nahi duena da idaztea, antzerki idaztea, hori da, tuntun ere bada, baina, bueno, hori. Eta gero dago Amona. Eta Amona da, bueno, la flamenca, eskaduria keinu bat beste, ia zalgitaletun beste liburu bati. Nabait, bueno, bere burua ikusten du pirata moduan. Orduan, klaro, umearen antipodetan alde horretatik. Eta gero dago, nabait, gizarteko eragina, eta hori islatzen da nolabait, umearen lagun batetik. Pertsonaian. Hori da, ja, beste familia motakoa, nun, aukera gehiago, eta beste umearen aitak edo gurasuek edo, nahi duten ematen diote. Eta gero dago nolabait, internet edo, hori, Ñamtañan kapitaina, ze hori da, pizkate hori, tentazioa, umearen gan edo, planteatzen du tentazioa, eta azkenean da, merkatua, kapitalismoa, osea, Ñamtañan, claro, D'Artagnan. Claro, baina D'Artagnan todos para uno para todos, baina aldrebez, ez? Osea, dena batentzat eta bat denentzat. Hori ere ez duzu goratuko, baina txikitan, oso txikitan gainera, telebistan zeuden, los Chiripitos Flauticos. Eta zeuen... Hori bai egiten zaila hor jartzunen bat, ez dakit. Bueno, suposatzen dut hor YouTubeen sartuta zertu batuko duzula. Eta hor zegoen personai bat, eta zen Lokomotoro, eta pizkate, hori, ez dakit hori karameloak eta zituztenean, eta banatu bertzenean, zaten, uno para mi, otro para ti, dos para mi, otro para ti. Eta horrela, ez banatzen zuen, ez. Pizkate logika horretan, ez? Eta, karo, Amonaren edo, hori, la flamenca horren filosofia da, hori, patakonena, ez? Daukanari ikendu, ez daukanari emon, ez? Orduan, kontraesan horiek, konflikto horiek hor daude. Flamenca, Amona, ama, umea, eta tartean, hori, ekonomia, gizartea, ekonomia, eta gauza horiek, ez? Saiatu, hori, zuk esan du, modu alden atseginean, ze, karo, Amonak nolabait bere burua pirata moduan ikusteak ematen dizu aukera hori borroka egiteko, jolasteko, eta beste ere Ñamtañan hori da, D'Artagnanen zera, mosketari ere bezala, joku ematen dizu, ez? Bai. Orduan, ez dugu ezer destripatu, ez? Ez dugu spoilerrik egin. Ez dugu spoilerrik egin. Horretan gaude lanean, ze, ni esan izun moduan ere aktoretako bat izango naiz, amaren paperarekin. Gainera, ama? Bai, horregatik nik hori oso argi irakurri nuen, ez, kritika sozial hori, ze, azkenean nire ganez dago pixu hori. Eta horrari gara lanean eta oso gustora, eta irrikitan ez, noiz taularatuko dugu. Ni desiatzen ikusteko, eta gainera ondo egingo duzuela, dudik gabe. Bai, amaren kasuan ere hor badago jokua, ez, alde betetik, hoxe, ez, hemen ere ez, antzerkiaren barruan, ez, nolabait pasatzen da, nolabait ama, nolabait, hori fikziotik errealitatera, nolabait, momentu batean bera da ama, bera da, hori familiare horren zea, beste momentuaren batean da idazlea, antzerkia idazten duena, eta han bada bere personaia. Orduan, hor da beste joku bat, agian umek ez dute arrapatuko, ez dakit. Baina, ez dakit. Ni egizan, alde horretatik gustura geratu naiz. Ikusiko dugu, ez? Nola hartzen duten umeek, eta... Ikusiko dut, eta saiatuko naiz behin baina goietan. Ikusten, zesan dizut, ni oso motalan ez orduan lehenengoan erdi ere ez dut arrapatuko. Eta gero zure ustez baita ere, hitz egin dugu sozialki edo gizartearekin izan daiteken lotura horrekin ez, baina baita ere, zuze uste duzu dela zertarako da antzerkia garrantzitsua edo zer da antzerkiaren funtzioa edo zergatik da, ez? Gainera obra honetan asko aipatzen da, ez? Nola sozialki ez dugun baloratzen, ez? Edo arteak daukan,
helburua, baina... Oro kulturaren funtzioa, ez? Ezkenean hor pizkat planteatzen da ere, bai, hori ez, Ze, karo, amak nahi duna, bueno, bere buruekin, ez dakit, hori, gustora sentitzen, edo berak maite duna, edo, egitea, eta kasu honetan da, atzerkia zaidaztea, ez? Baina, klaro, kultura, antzerkiak eta kultura orar ez da errenta, osea, sozialki ez dago baloratuta. Behintzat, hori, ez dakit, ez dakit, industria dagoen moduan, eta bar, ez? Orduan, bueno, hori da, pixkat hor dagoen zea, ez? Hor dagoen konfliktoa. Nik uste dut agian hor irakurketa ezberdinak edo maila ezberdinetan plantatu daitezke, ez alde batetik, hori pixkat ez, kulturak gizartean zer paper jokatzen du, zer garrantzia ematen diogun, ikuspegi horretatik, nolabait, hori, ez dakit, inkluso ekonomiko, eta gero bestetik, claro, kultura edo antzerkiek, nolabait, hori jendearen ikuspegiak edo gizartearen ikuspegiak, bueno, moldatzeko, aldatzeko, edo besterik gabe, hasieran esan doan bezala, ez? Pentsatzeko tresna moduan, ez? Bueno, hor dazu, personaia ezberdinak, eta bakoitzak bere arrazoiak ditu, eta orduan, bueno, horrek planteatzen dizu, bueno, bale, ni horren aurrean, zer, nola, non dago nire burua, nola kokatzen naiz, ama, tutuna da, eta umea hau, ez, beste tutun bat, edo, lagunaren aita hori da eredua, edo ez, edo, bueno, hausnartzeko aukera, ez? Hori da, osea, gogoeta egiteko aukera, esan beharko litzateke nik uste. Gero, hombre, beti dago ere bai, denbora pasatik. Baina denbora pasa besterik ez baldin bada, oro har kultura, niri... Bale, ondo, denbora pasatzen duzu, antzerkia ikusten duzunean, edo pelikula bat ikusten duzunean, edo liburu bat irakurtzen duzun bitartean, denbora pasatzen duzu. Baina hori besterik ez baldin bada, bueno, agian berdin da pasotxo bat ematea. Hor ere denbora pasatzen duzu, eta agian esan gezki ere bai, ez? Hemen, bueno, gu arte eszenikoak SOS deitzen da programa, eta da precisamente horregatik, ez? Artea askotan, egoera larri batean bizi delako gure gizartean, ez? Baina guia kokoteraino gaude, ez? SOS hori izateaz. Sosetik dator? Sosa ez, justo kontrakotik. Bale. Sosa ez izatetik. Eskertzen dizut argitzea, bale. Ez, pentsatu dut agian hauek diru eskatzen ari dira eta... Imaginatu, gero kobratzen dizukula, Etortzeagatik. Ideia txarra. Eta gure galdera egiten diogun galdera, gonbidatu egiten diogun galdera da, ze jarriko zenuke SOS hori alde batera utzi ahalko bagenu, ez? Arte eszenikoak zer? Zer? Edo zertarako? Zer jarriko nuke nik hor? Tituloaren azpian, arte eszenikoak zer? Arte eszenikoak nik uste dut ezinbestekoak izan ditezkela. Oaintxe komentatu esan dugunagatik, ez? Hori, nolabait, kezka sortzeko, pizgarren moduan. Arte eszenikoak, eta oro har, kultura oro har. Gure kasuan hori arte eszenikoak. Hori, pentsatzeko, hori, abia puntu bat, edo, hori izan daiteke. Beraz, arte eszenikoak ezinbestekoak pentsatzeko? Pentsatzeko. Hausnartzeko. Hausnartzeko, pentsatzeko, ez dakit, ez. Bai, nik uste funtzio importantenetako bat bada. Zatezu, denbora pasa ere bai, ez dira kontrajarriak. Hori da. Berez ez dira, eta besteak ere bai, ez. Lehen esan nuena zen, hombre, bakarrik denbora pasa, utxa, baldin bada, Bai, zerbait falta zaiola. Hori da. Niretzat bai, Hori da. Osea, askok oso gustora egongo dira horrela, eta... Zure elkarrizketa denez, nahi duzuna esan dezakezu, eta... Ja, klaro. Gero batean egongo da bat emota zain, eta... Eta idazle moduan, badakit ekarri duzula zertxo bait, ez, gure platoa hornitzeko. Bai, ekarri dut, tentatu zenidan, eta nik ekarri dut, eta idazle moduan, da
luma bat, Baina tinta kainaberazkoa. Tinta, honek zeozer idatzi du, ez? Tinta gorria, bai, more gorria edo. Bai, zergatik? Bueno, azkenean nik egiten dudana da idaztea, eta irudi tipikoa edo ez dakit, ez? Hori idazketa lotzen da, ez? Lumarekin, ez? Egia esan, irudi hau nik uste ja finikatatuta dagoela, gaur egun idazten dugu nik uste ordenagailuaren aurrean, orduan ja lumak, ez dakite gaztien lumak, ez betzen motakoak ere desagertzeko bidean egongo dira. Baina bestetik eta pixkat hori ez, aldaketa hau ez, ordenagailuan, edo boligrafoa, edo arkatza, edo luma. Miresgarria, nik batzutan pentsatzen dut ez, eta miresgarria gertatzen zait, pensatzea, ez dakit, duela 100-200 urteko idazle. Txekhov, Baroja, ez dakit, Dumas, nahi duzun, Shakespeare, hartu, eta zenbat idatzi zuten, eta halako zea batekin. Ja. Nola egin duzuten? Kopia, pega, kortar, hau esaldi hau ez da, kendu, eta pin-pan puntita batean egiten duzula. Zera, zerborrak egin duzituzten? Orduan horri ja, bota. Papera, zen merke izango, segura asko. Orduan berriro dena kopiatu. Ez dakit, morroibaren bat izango zuten gauza horiek egiten. Azkenean direko, kriston lanatzen, halako obrak idaztea, eta halako instrumento material hain simplekin eta zeakin papera eta, berdin zer, boligrafo, luma edo ez dakit zer, kriston meritua zeukaten. Gaur egun idaztea erraza da. Bai. Behar duzu bakarrik, buruak ematen dizuna, bango dizu edo ez, hori beste kontua, baina beste gari batean bezala. Baina alde materiala, kriston meritua zeukaten. Bai, ahaztua dugula ja luma, baina obran ikusiko duzu horren oihartzun bat dagoela. Bai. Bai? Así que igual, postuko zaitu. Batek asmatu du hor zer, ez? Hori da. Nik ez dut goratzen, lumaren bat sartu nuenik. Ez, baina bai, idazterakoan edo. Ondo. Beste arrazoi bat herrikan egoteko ikusteko. Hori da. Mila esker, Pablo, ja, bukatzeko, gu ari gara, etortzen den gonbidatu. Bai, nahi duzun tokian. Hortxe gainera primeran, hor. Ez dakit, gero nahi duzun lekuan jarri. Ez zuek usten duzuen lekuan, hor. Hola, gero, joaten gara hor, platoa gauzaz gehitzen, eta... Hombre, danborra jotzeko ere izan daiteke, ez? Bai, baita ere, jakotuz ez dugun apurtzen. Gonbidatuek beti usten dute galdera bat hurrengoarentzat. Eta hau da zuri utzi zizuten galdera. Zer egingo duzu etzi? Asko gauzak ez baldin baituzu asko antolatzen, ez duzu jakingo, baina etzi? Etzi hori da... Biarrez etzi. Ez dakit. Bueno, zer idatziko dut. Ez dakit idatziko duan, jarriko naiz idazten. Zer, motera zara esan duzu hor. Igual ez da inspirazio kontua eta baita ere. Hori da. Nik ez dakit inspirazioa den, baina nik uste dut neuronen postura egokitu behar den. Hori da. Edozein formarekin ez dute egiten. Behar da, ez dakit, zen edo esaten diote, ez dakit yoga modukoa den, baina bai, behar dut, bai. Primeran, orain da zure txanda, galdera egiteko hurrengoari. Aitaren. Así que utziko izu. Josuz! Ikusi duzu galderak ez direla izan behar super filosofikoak, nahi duzuna galdetu dezakezu. Aitaren. Baina horrela sustatzen dugu ere komunikazioa ez zuen artean, naiz eta ez jakin norekin ari zareten hizketan. Eta arte estenikoko lagunen bat izango da, ez? Hori da, bai. Hori ardura. Epa.
lanean ikusten duzu zure burua hilabete barru? Ostras, espero baietz. Estela? Ba, ez zuretzat, ez? Hori da, Zuzara horrengoa, ez? Ez urrengoa ere. Baina, bueno, lotzen da oro antzerkian, eta hor arkitura, ez baina antzerkian ematen den ezegonkortasunarekin. Guztiz, erabatekoa. Eta, a ber, karo, ni idazle moduan, nik ez dut, eta, bale, baina gainera onartzen dut, idaztetik ez dut zer aterako, eta zer ateratzen baldin bada, afari bat egiteko, eta ez dakit zer. Baina, hor, modu profesionalean edo profesional izan nahian, izan daiteke teknikaria, aktoreak, ez dakit, mundu horretako jendeak, oso modu txarrean ari da, oso modu... Eta horrela zen da sortu. Sortzeko, esan ditut mortala naiz, besteak ez dira mortalak izango, baina denbora beharko dute, beraien denbora beharko dute. Osea, nik idazteko behar dut hori, neuronen postura hori, osea, buruan interferentziak ez egitea. Eta hori nabarita, naiz hor 8 urte beste kontu batean, eta ez dute zer idatzi, hori, zarata pila nuken buruan. Orduan, aktore kasua, zuzendarien, musikarien, ez dakiz zer, atzeko parezido. Ezin dugula ez, daukagun sistemaren produzitzeko formula edo arteekin, pasatu, ez? Azkenean ez da berdina, ez? 8 ordu fabrika batean hor pinpan piezak sartzen edo sortzen, ez? Ez da modu berean... Claro. Sortu behar badezu zure personai bat edo ez dakit, edo margotu edo, berdin zait. Baina aldi berean, lan egin behar duzu, lana baldin baukazu. Ez dakit, askotan, aktoren kasuan esaten da ez, eta kamera moduan edo ez dakit zer, edo, berdin zait, irakasle moduan edo ez dakit zer. Karo, horrek nekea sortzen du. Eta gero, izango duzu gaian familia edo ez dakit zer, horrek loturak sortzen ditu ere bai. Orduan, hori, sortzeko behar den denbora, ez duzu izango, edo izango duzu bai, baina... Oso murriztua. Orduan, zure sormen alde batetik gaitasuna eta gero kapazitate fisikoa ere, askoz txikiagoa, askoz murritzagoa izango da. Orduan, hala ere, gauza pila egiten dira. Eta oso onak. Osea, antzerkian, eta zineman, eta euskal zineman, eta euskal antzerkian, eta hori duela 15 urte edo aurreko zeak ez, testuak idazten dituenean, eta antzerkiaren dago esango nuke askoz, apalagoa zela, askoz zera, ez? Eta orain dago sormena alde guztietatik, osea, eta gainera jende gaztea dator, oso potente, osea, oso jantzia, neskak bereziki, baina, hor jende gaztea, eta oso, gauza, pila egiten dira, eta oso onak. Agian beharra ez, daukagulako ez? Beharra, bai, klaro, gauzak esateko... Baina, bai egia da, hori ez, behar hori batzuetan ez dela nahikoa, gizartean daukagun egoera oso zaila da, eta ez digu erreztasunik ematen ez egiteko. Eta zer aldatu beharko litzateke ez, ni beti galdera hau egiten diet, gonbidatu zer aldatu beharko litzateke. Edo zertatik hasi ez. Errez izango balitz eginako litzateke. Eta ez dakigu, ez. Ez da erreza, ze pixkat, lehen esan duguna, ez. Oro har kultura. Kultura ez da ikusten sistema produktiboaren barruan, ez. Da, ozio. Ez du, hori, merkatuan ez du balio handirik. Baina, pelikulen bat, momenturen bat, edo ez dakit libururen bat, baina oro har ez. Orduan, klaro, ez du, eta hori nik uste dut, antzerlanean umeak ere hori reflejatzen dute. Zuzer nahi duzu? Ni nahi dut, edo munduko futbol txapelduna, edo formula bateko munduko txapelduna ere bai, ez? Bale, hau da, ez dute esaten, ez dakit, munduko idazle honena edo, hamak, asma hori momen dauka, eta poesio batzuk egiten ditu gainera, ez? Bai, baina, hori da, ez dakit, gizartean ez da baloratzen, ez du etekin ematen, eta orduan, hori jendearen, eta hori txikitatik, denetarik,
baina ez dago jendearen buruan. Orduan horri buelta ematea ez da erresa. Hezkuntzan, ez? Jarri beharko genuke alea. Hezkuntzan, bai, baina ez bakarrik. Azka gainera, mundua aldatzen ari da eta oso modu azkarrean, baina aldatzen ari da errotik. Eta hor, zerlanean ere agertzen dena hori interneten zea ere bai, ez? Karo, bai, zuk etxean nahi duzuna egin dezakezu, gure oso moduan. Eskolan, irakaslek nahi duten, esfortzu guztiak jarriko dute. Baina gero dago, bizitza, mundua. Ez dakite, gure txikia bine, zegoen kalea. Ez dakit, umek edo gaztein beraino kalean, bai, gaur batean, bai, ez, baina. Bereiek jasotzen dituzten estimuluak eta informazioak eta ideiak eta ikuspegiak eta asko jasotzen dituzten modu digitalean. Ez zure bizipen personaletik kola, haian hori ja desagertuko da berrun urte barruia inorri ezaio importako, ez? Baina, bueno, orduan, klaro, ez dakigu kudeatzen, hori, mundu digitala. Ez dakigu kudeatzen. Ze berria da, eta logikoa da ez jakitea, ze berria da, ez dugu esperientzia, jakiteko eta ikasteko, hori, prueba error, zeu zer egin, eta ez du funtzionatzen, eta beste zeu zer egin. Hain azkar doa dena, ez da erresa. Orduan... Ez da erresa, bai. Baina, bueno, horretan ari gara, ez, azkenean. Jarraitu behar dugu, eta, bueno, gure alea jarri aldugu moduan programa hauekin edo idazterakoan edo... Edo atzesterakoan, edo, platotik kanpo ere bizitza badago, eta hor gaude, aldugu nahiten dugu. Oso ondo, Pablo, mila esker etortzeagatik. Zuri. Eta kontatu diguzun guztiagatik. Bueno. Nik apuntak hartu ditut, gero entzaiotara joateko apuntekin. Gero jungo zara esango dizu, ezak zer eta esan du hau, eta hori esan du, Ez gana hain maltzurra. Hain, bueno, bale, baina maltzurra bai, ez? Hain maltzurra. Ulertu dut, bale, eskerrik asko. Eta ea gustatzen zaizun, ikusten duzunean hor holtza gainean zure obra. Eta, bueno, sorte hon, proiektu guztietan. Bueno, berdin zuei. Zuek, hasten zarete, ez, aktore moduan edo, orduan, rekorrido luzea izan dezazuta. Ea. Mila esker.